Joan den larun bateko mobilizazioaren bitartez, euskal jendarteak borondate argi bat erakutsi zuen. Urratsak egin nahi ditu Euskal Herriaren burujabetza osoaren bidean, erabakitze eskubidearen aplikazioaren bitartez. Mobilizazioaz, 3 alderdi nabarmendu nahi ditugu. Jendetza batetik, aniztasuna bestetik, Euskal Herriaren gehiengo politiko eta sozialaren ordezkariek parte hartu zutelako bertan, eta baita jende gaztearen parte hartzea. Adin guztietako jendea izan zen larun batean Bilbon, baina batez ere, nabarmentzekoa da gazteen presentzia. Argi geratu da, zenbait diskurtsu interesatuk diotenaren aurka, Euskal jendarteari burujabetzak axola diola. Euskal jendarteak nahi eta behar du burujabetza. Burujabetza tresnak behar direlako, lehenik Euskal Herritarren bizi baldintzak hobetzeko. Izan ere, Euskal Herritarren ongizatea hobetu nahi badugu, non erabakiko da adibidez pentsioak, gutxieneko soldatak, etxe bizitza politikak, funtzio publikoari dagozkion oro har gauza ezberdinak. Euskal Herrian, Euskal Herritarrok hartuko ditugu erabaki horiek, ala Euskal Herritik kanpoko eremuetan hartuko dira. Bigarrenik, munduko herri guztiak bezala Euskal Herriak etorkizuneko erronka handiak ditu. Klima larrialdia, adimen artifiziala, migrazioak, erronka energetikoak oro har eta industriari dagokiona, Europa eta nazioarteko ordena berria. Hemen hartuko ditugu gainerako herriekiko elkartasunez erabaki horiek, ala beste batzuek hartuko dituzte gure ordez. Eta hirugarrenik, euskara, gure hizkuntza eta gure kultura sustatu eta biziberritzeko non hartuko dira erabakiak. Ikusten ari gara, zer gertatzen den kanpoan hartzen badira erabaki horiek. Hor dugu oldarraldia, hor ditugu euskararen normalizazioari jarritako trabak edo gure hizkuntza eta kulturaren ukazioa. Burujabetzaren beharra nabaria da, eta euskal jendarteak hori nahi duela ere bai. Joan den larun batean Bilbon ikusi genuen bezala. Eta hori nahi dugu, herri justuagoa, feministagoa eta orekatuagoa eraikitzeko. Esan dugu azken hilabete honetan eta azken hilabete hauetan. Euskal Herriko 3 esparru administratiboetan, Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian, martxan dira aldi berean autogobernua hobetzeko helburu duten dinamika ezberdinak. Dinamika ezberdinak dira, erritmo eta ezaugarri ezberdinak dituztenak, baina esan bezala, denek helburu bera dute. Estatus juridiko politikoa eguneratzea. Eta larun bateko herri agerraldiak argi erakutsi zuen Euskal jendarteak nahi duela aukera hori aprobetxatzea nazio artikulazioaren eta burujabetzaren bidean funtsezko urratsak egiteko. Larun bateko mobilizazioan, herri honen gehiengo sozial eta politikoa ordezkatzen duten eta dugun eragileok parte hartu genuen. Alderdi politikoak, sindikatuak eta mota guztietako elkarte eta taldeak. Eta hiekin batera, milaka eta milaka herritar, iritzi ezberdinetakoak geure anistasunaren izpilu. Euskal jendarteak herri libre bat nahi duela eta erabaki nahi duela adierazi zuen larun batean Bilbon. Badago beharra, badago nahia eta badago nahikoa indar ere. Beraz, beharra badago. Euskal jendartearen borondate demokratiko hori bada eta nahikoa indar ere badago. Indar politikoek eta gainerako eragile guztiok herri ikuspegiaz eta ambizioz jokatu behar dugu. Nazio gisa jauzi nabarmen bat egiteko. Ardura hori dugu une historiko honetan. Euskal herritar gehienak ordezkatzen dituzten erabaki eta adostasunak lortzeko eta haiek gauzatzen hasteko garaia da. Erabakitze eskubidea gauzatzen hasteko garaia da. Herri ikuspegia eta ambizioa. Alegina egitea da gure ardura. Euskal jendarteak mezu hori helarazi zuen Bilbon. Eta beraz eragile sozial eta politikooi
dagozkien eta datozen hilabetetan ardura horrekin jardutea dagokie. Gure eskuri dagokionez bestalde, iragarri nahi dugu laster udako kanpaina aurkeztuko dugula. Eta udazken hasieran herrietako gure taldeekin batera, ondorengo hilabetetako dinamikak zehaztuko ditugula. Beti ere, buru jabetzarako bidean eta bideari bultzada emateko helburuarekin. Brevemente en castellano, en primer lugar, la movilización del sábado fue una manifestación de miles y miles de personas que representó a la mayoría social y política de nuestro país y donde destacó la participación de los jóvenes. Una manifestación en la que quedó en evidencia que a la sociedad vasca sí le importa la soberanía, en contra de lo que dicen algunos discursos. Porque la sociedad vasca necesita soberanía para hacer frente a sus problemas y necesidades actuales y también, cómo no, a los retos de futuro. Y en este contexto, en el que están abiertos diferentes procesos y dinámicas relativas al estatus político-jurídico de los territorios vascos, el mensaje de la movilización ha sido claro. Hay que aprovechar esta oportunidad para avanzar como país, para avanzar en el reconocimiento nacional hacia la soberanía plena y para empezar a aplicar el derecho a decidir. Y eso supone que las fuerzas políticas y el resto de agentes actuemos con ambición y visión de país. Esa es nuestra responsabilidad de cara a los próximos meses. También queremos anunciar que en breve Gure Esku presentará su campaña de verano y que a principios de otoño, con nuestros grupos de Gure Esku en los diversos municipios y barrios de Euskal Herria, concretaremos las dinámicas a realizar en los meses siguientes. Eskerrik asko guztioi. Ez dakit esandakoaren inguruan, galderaren bat edo beste dagoen, gaur hemen elkartu gara larunbatean ekainaren 7an egindako mobilizazio erraldoi horren inguruko balorazio egiteko, eta hauxe Gure Eskutik planteatzen duguna. Nik galdetu nahi dizun manifestazioaren akarian, EAJak jakinarazten zuen, baita ere, askatasuna ematen zirela berrozkari manifestatzera joateko, baina alderdi gisa zilegatxik. Ez koordinazioa epatu zan, edo oportunidadeari bai, zelta epatu zala, hori gutko narrazioak egin ezazun zer den ez. Nik egingo nukeen aurreneko balorazio da, eta Gure Eskuren izenean alde batetik eskerrak emango nizkieke herrietan Eusko Alderdi Jeltzalearen militanteak diranak eskuz esku egiten ari diren lana, herriz herri, eta gure eskerrona bai eurei eta bai beste hainbat eta hainbat pertsonei eusten diotenak herrietan eta eskualdeetan erabakitzeko eskubideak aurrera egin dezan. Bigarren irakurketa egingo nukeena da, behin askatasuna eman da Eusko Alderdi Jeltzaleak hain zuzen ere bere militantei etortzeko ordezkaritza politikoa gurekin izan genuela bertan, eta ordezkaritza politiko zabala ere bere balioa emango nioke, ze hor izan genuen bai Eusko Alderdi Jeltzaleen ordezkaritza politiko bat, baita ere EH Bildurena, baita ere Podemosena, baita ere EH Bairena, beraz hori ere balioan jarri beharra egon badago, eta hirugarren irakurketa bat egingo nuke gertatutakoak gertatuta zubiak zabalik ditugula, elkarlanerako harremana zabalik dagoela, eta hemendik aurrera ere tokatzen zaigula aurrera begira jardutea batzuekin eta besteekin. Gu gure aldetik prest gaude bide hori jorratzeko alderdi politiko, eragile sindikal eta gizarte eragile guztiekin, eta ziur gaude gainera datozen hilabeteetan eta harremanak indartuko ditugula, kasu honetan aipatzen duzun alderdi horrekin, baina ez bakarrik alderdi horrekin, alderdi guztiekin, hain zuzen ere hurrengo urratsak eta aipatu genuen moduan eta aipatzen ari garen moduan, iruditzen zaigulako burujabetza osoaren bide hau denok elkarrekin egin behar dugula, eta gainera Gure Eskuk herri libre eta burujabe bat bai plazan ipini duela, eta horretan Gure Eskuren helburua soilik ezin dela izan. Behar ditugu herri erantzunak, eta horretan denok gara beharrezkoak. Ez dakit beste galderaren bat edo beste... Markatu? Gazteleraz.
Zein? Gazteleraz esateko berdina. Gazteleraz. Bueno, ante la pregunta, yo pondría el foco en tres momentos, en tres situaciones distintas, porque creo que es bueno plantear también que en las dinámicas que se establecen en pueblo a pueblo o en las distintas comarcas, afortunadamente tenemos personas que piensan distinto, que pueden votar distinto, incluso personas que igual no depositan su voto. Por lo tanto, yo sí que pondría en valor, primeramente, todo el trabajo que está haciendo en los pueblos y en los distintos municipios con militantes de distintos partidos políticos. Porque también tenemos que entender que Gurescu lo que ofrece es una plaza en la que gente que podemos pensar distinto, pero que estamos a favor de un pueblo libre y soberano y a favor del derecho a decidir, nos encontramos para seguir trabajando en esa línea. Por otro lado, también, y siguiendo un poco el orden cronológico de los acontecimientos, y una vez que en este caso Euzko Alderdi Jeltzalea, el PNV dio libertad de acción a sus simpatizantes y a sus militantes, yo creo que hay que poner en valor también que en la manifestación del sábado sí que hubo una representación política del PNV, juntamente con una representación política de EH Bildu, también de Podemos y de Euskal Herria Bai. Por lo tanto, sí que es un eremu, esparru, sí, es un ámbito amplio de gente que podemos pensar distinto, pero que siempre nos situamos a favor del derecho a decidir y a favor de ir trabajando hacia la soberanía plena. Y un tercer comentario también, bueno, el trabajo que hemos hecho con los distintos partidos políticos, con los distintos agentes sindicales y con la sociedad civil en general, esta es la foto que nos presenta. Y esta foto que nos presenta es una foto en la que claramente la ciudadanía vasca lo que está diciendo que es el momento de avanzar. Es el momento de mirar hacia adelante y en eso estamos. Y por eso no tenemos ninguna duda, los puentes para seguir hablando ya están ahí. Los momentos de confianza también se irán creando y los iremos creando porque eso también forma parte de nuestro ADN. Por lo tanto, lo único que esperamos es que también en próximas ediciones y en próximas acciones que vayamos a plantear con unos y con otros, lleguemos más allá todavía. Porque evidentemente este país necesita de acuerdos de país. Y en esos acuerdos de país y en ese avanzar juntos, todos y todas somos necesarios. Ondo gaztelania zen? Datu bat konfirmatu nahi nuen, bidali zuen ordezkari izan eajak ere bai, eskarratzen eman da, eta EH Bilduk ere bai. Sumarrek bidali zuen? Ez, sumarretzen egon. Gurekin harremanak, bueno, alderdi politiko guztiekin harremanak eginak daude, baina, bueno, ez zuten egokia ikusi, nolabaiteko atxikimendua ematea. Eta gero, nik beste elementu bat ere mahai gainean jartzea gustatuko litzaidake, ez da? Ze sarri askotan jakin badakigu fokuak eta jartzen direla alderdi politiko eta ez ordezkaritzetan eta bar. Baina ere gogoratu nahi dut, azaroaren 16an, bagara ikusentzunezko erraldoia planteatu genuenean eta alondigan egindako aurkezpen hortan, adierazpen bat plazaratu genuela eta adierazpen horretan, azkenengo parrafoan, bazala ekainaren 7ko deian. Baina dei hori, ez zuen bakarrik Gureskuk egiten. Dei horren atzean eta adierazpen horren atzean, 100 piku lagun baziran eta badira, ez? Euskal Herriko eragile diranak, eragile zuzenak diranak, beraz, gustatzen zait azpimarratzea baita ere, ordezkaritza guztiak ongitorriak izan da gure ekimenetara, herritarrok, euskal herritarrei parte hartzeko deia luzatu zela, egin zuzen ere, azararen 16an. Beraz, zainduko ditugu eremu guztiak, zainduko ditugu ordezkaritza eremu guztiak, herri honetan daudenak, jarraituko dugu orain atxikimendu adierazi dituztenekin, zein ez dituztenekin lanean,
Hori baita gure lana, eta behin baino gehiagotan adierazi dugu gainera gure eskutik, gu hemen ez gaudela lubaki berriak sortzeko eta bai ostera zubiak eraikitzeko, eta bertan esan gendu moduan, begira, guk hemen argazki honek zer adierazten du. Hemen badago auspo bat, hemen badago herri agerraldi masibo bat, hemen badago dei bat, hemen badago dagokionari honi jaramon egin behar bat. Beraz, jarraitu dezagun haizea izaten, jarraitu dezagun jostunak izaten, eta ez dezagun inoiz ahaztu. Burujabetza prozesuak luzeak izan da, militanteak izan behar garela esperantzarenak. Eta esperantza hori landu egin behar dugula, guztion artean. Erantzun da geratu dira, ondo erantzun da beste kontu da. Eskerrik asko etortzeagatik eta dozein, zerbait behar bat zute horratzen egongo beha. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztioi, Eta posi gaude. Oso posik gaude. Oso eskertuta gaude. Beraz, bihoakie Euskal Herritarrei eta Euskal Herri osoari gure esker ona. Gero izango da gero,